publikoetan azken hamarkadek. Baita hezkuntza publikoan ere. Negoziazio kolektiborako eskubidea ere nabarmen urratu da. Ondorio zuzenenak plantillak murriztea, lan-kargak handitzea, hezkuntzako langileon prekarizazioa, ikastetxeetarako baliabide eskasia, azpiegituren kaskartzea eta zerbitzu publikoen okertze eta privatizazioa izan dira. Inposatu nahi zaigun hezkuntza eredu neoliberalaren abiapuntua dira ikastetxe publikoetan ematen ari diren murrizketa politika. Ikastetxeetako egoera larria da, jasanezina kasu askotan. Sortu duten krisiaren ondorioz, milaka familia baztertze egoeran geratu dira. Jatorri eta kultura desberdinetako familia asko etorri dira Euskal Herrira eta gure ikastetxe publikoetara. Aniztasuna altxorra da, baina hezkuntza sailaren kudeaketa interesatu baten ondorioz, egoera oso konplexuak bizitzera eraman gaitu eskola askotan, gehiegietan. Horregatik, segregazio egoera gainditu eta denona eta denontzat izango diren ikastetxeak bultzatu behar ditu. Beharrezko diren giza baliabidez hornituak eta azpiegiturak duinekin. Eskola komunitate osoaren ardura da, langile zein familiena. Lan sindikatuarentzat hezkuntzako langileon lan baldintzak eta berdintasunean naiz kalitatean oinarrituriko hezkuntza publikoa txanpon beraren aldeak dira. Horregatik eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari azken urte luzeetan inposatzen ari den murrizketa eta hezkuntza politika errotik aldatzea. Honek guztiak sortu duen egoerari buelta ematea eta hezkuntza publikoari ezinbestekoa duen inbertsioa eta baliabideak eskaintzea. Negoziazio kolektiborako bideak erabat blokeatuta, egoera honi aurre egiteko sindikatuoi Jaurlaritzak utzi digun bide bakarra mobilizazioarena izan da. Hezkuntza publikoko irakasleek, heziketa bereziko eta aurreskoletako langile eta hezitzaile, sukaldari eta garbitzaileek erantzun ikaragarria eman diozue gobernuari, bai iazko ikasturtean eta baita urtengoan deitu ditugun greba eta mobilizazioetan ere. Labek ezinbestean langileen borrokaren balio ikaragarria azpimarratu nahi eta behar du. Greba eta mobilizazioek duten indar eta eragina lehen lerroko argudioa bilakatzen da hezkuntza sailaren aurrean. Borroka honek bere emaitzak ematen dituela adierazi nahi dizuegu. Garaipenak lortzeko eta gobernuaren posizio immobilistak baldintzatzeko daukagun tresna bakarra izanik, gure helburuak lortzeko benetako balioa du. Eta horren adibide dira 3 kolektibo laboraletan lortutako garaipenak. Akordionak erdietsi ditugu. Lan baldintzak eta zerbitzuaren kalitatea nabarmen hobetzen direlarik. Bertara, fase honetan kolektibo hauetan mahai gainean zeuden edukiak balorean jarri eta langileen lan baldintzetan onurak aplikatzeko unea zela ulertu du. Mahai gainean dauden eduki horietaz haratago lan hitzarmen berria garatzeko aukera irekitzea lortu dugu eta sekulako garaipen estrategikoa da. Urteak eman ditugu lan hitzarmen berriak sinatzeko babes juridikorik gabe. Ezinezkoa zen lan hitzarmenak berritzea. Eta borroka honi esker bidea irekitzea lortu dugu. Akordioetan jasota dago lan hitzarmen berriak garatzeko konpromiso irmoa. Eta akordio horrek abiapuntua besterik ez dira. Hau da, gure ikuspuntutik borroka fase honen sustraietan dagoen garaipenik handiena. Langile borrokaren garaipenik handiena. Irakasleen kolektiboari dagokionean, mahai gainean dauden edukiak ez dira nahikoak mobilizazioak eteteko. Ez dira gainontzeko kolektiboetako baldintzak erreplikatzen. Horregatik, gaur eta bihar grebara aterako gara eta atera gara. Abenduko mahaietan abiapuntu bat markatzen bazen ere, urtarriletik ez dugu inolako
dena zehaztu, garatu eta zorrozteaz gain, faltan botatzen ditugu ikasle ratioen, ordezkapenen eta baliabide gehigarrien inguruko proposamen sendo eta serioa. Hezkuntza sailak badaki zer egin behar duen irakasleen kolektiboan ere urratsak eman nahi baditu. Guk oso argi daukagu negoziaketen norabidea nondik nora joan behar duen. Eta afiliazioarekin eta gertuko oinarriarekin egindako kontraste lan jarraia zilegitasun guztia ematen digu eskaera hauek gobernuari exigitzeko. Bukatzeko labek oso argi utzi nahi du beti ere borroka jarraituko dugula. Zerbitzu publikoetako mahai orokorrari begira eta bertan erabiltzen diren aldarrikapenei begira. Zein, hezkuntzako kolektibo desberdinetan lan hitzarmen berri eta duinak lortzera bidea. Ibilbidearen amaieran gaudela uste duten horientzat, argi eta ozen esan nahi diegu bidearen hasieran besterik ez gaudela. Administrazioaren jarrera itxia apurtu dugu borrokaren bidez eta negoziaketetan sakontzeko aukera ireki dugu. Baina inola